baina pentsatu dugu ondetorriko zara amu bat, eta elementuren bat, batasun bat emateko da, nahi pixka lurrifikatzaile lan aiteko, harremanak errezteko, jendia gerturatzeko, eta ardua izan da, zea oso originalak izan, baina ikusita funtzionatzen dula, alaxe aukeratu den. Dana dela, ardua gustatzen ez zailenak ez dute, eukiko inolako erreparik etortzeko, azkenia mamila eta aragila izango dalako literatura. Orduan, hoxe. Eta izan deten bezala, Zarautzen izango da urten ere, eta hori Zarauzko udala sordillo egia esan, eta aprobetxatuko dugu eskerrak emateko udala, eta hemen txedakau gari, kultura zinegotzila. Eguardian denoi, eskerrik asko tortzaratik. Eta batez ere, eskerrik asko literaturia antolatzeaz abudatu zaten talde horri, lagun talde bihurtzen izaten horiek, eta mimos eta pasillos literaturiari estudio zuten zuek, ezta. Bai herri mugimendutatik eta kaletik binda berriro aldarrikatu zen dugu, udalek beti izan behar dutela herrian egosten denaren lapikoa, hori lagundu behar dutela eta ez trabak jarri, ezta. Eta, Zarautzeko dela nintzat azken egintzaldi honetan gu horretan alegindu bez. Batetik eta bestetik sortzen zian ekimenak laguntzen eta horiei auspoa ematen, ezta. Eta pasaen urtean, Larrabetzutik Zarautzera literaturia lekukoa pasatzeko eta lekukoa hartzeko proposamena jaso denunean, oso argi zegoen, eta aipatzea segiten Larrabetzeko lagunek. Zarautzeko hainbat eta hainbat baldintza badauzka literaturia hartzeko, ezta. Badauka Garoa liburu denaren inguruan jarri baten jonek, gerora Alexek bidatzen duen halako paperezko lagunak izeneko talde bat, euskarazko literaturaren inguruan, Zarautzen dago aspaldidanik eta historikoki esanguratsua den itxaropena imprenta bera ere, badago argitaletxe bat bereziki euskal literatura zaintzen duena, Zuz argitaletxea, erdigunean badago ekitaldiak egiteko areto bat, udalerri euskalduna da, eta abar luze samarra agertzen zen. Eta horren inguruan, falta esen bakarra zen ausardia pixkat eta lekukoari usteko gogoa, ezta. Horrentxe, lasarte horiatik nator, euskara zerbitzuen udaletako euskara zerbitzuen topaketa batzuk urtero antolatzen duenak Foru Aldundiak. Eta entzun berri diot, Hernaniko Euskara Teknikariari hitzaldi bat egin du eta arriskoak aukera bihurtzeko beti ezinbestekoa da ausardia apur bat, esan du, ezta. Eta iruditu zait, ez euskara kontutan edo kultura kontutan bakar, bizitzari begiratzeko ere esaldi sakona da, ez. Arriskoak aukera bihurtzeko ezinbestekoa da ausardia izatea, ezta. Eta arrisku bazen literatura Zarautzea ekartzearena, eta nik uste dut, lehen urte hartan iaz, oraindik ere, zerri heltzen zenioten oso ondo jakin gabe, ausardia eta inkontzientzia puntu batekin agaseo, heldu zeniotela, gustora, gogoz. Eta, eskertzekoa den entzen duten alegin hori. Eta orain urtebete geroago, argi dago, ausardia hori, lehen esan dudan bezala, mimo bihurtu dela, pasio bihurtu dela, eta gauzak mimoarekin eta pasioz egiten direnean, emaitzak hor dauden garen, ezta. Aurtengo gitara ikusi besterik ez dago, iaz nolabait talde txiki izan zena zertan bihurtzen ari den ikusi besterik ez dago, eta iaz hainbat kontu airean gelditu zen lehen urtea zen, nolabait ez dut esango esperimentua zen, Zarautzen, baina bai ikasteko lekuko hartu, baina ikasteko ere balio izan zuen, zuek oso argi dago hori, eta aurten hasieratik eta ia urte osoko ibilbidea egin dezute, iaz airean gelditu ziren ari guztiak hasieratik oso ondo lotu nahian, eta badakigu emaitza txukuna izango dela. Eta beraz, udal bezala, eskerrik asko gai zuei, eskerrik asko literaturia aurten ere Zarautzera ekarri eta Zarautze euskal literaturaren plaza bihurtzea hautatu duzuen guztioi, eta gonbidapena egin besterik ez, Zarautzek orain ere beso zabalik hartuko zaituzte dela, eta euskarazko literaturaren inguruan ekimenak antolatzea eta horren inguruan bisitariak
ekartzeko, eta bisitaritza dira kargarri izango den zerbait antolatzea, guretzat plazerra da, eta hildo horretan mentzat, bidean, eta bide lagun izango zituzte dintzat, horregatzen, eskerrik asko. Zuri, egia saiatu geha ikasten lehen urteko esperientziatikan eta aurten beste buelta bat ematen. Pasilloan agerian gelditzen da, ez dakit, hemen badauzko zuen liburu batzuk